Kaixo lagunok, hemen daukazue, nire hurrengo erronka prestatzen. Maleta hemen daukat, dena deseginda, gutxi gora era ordenatuta, eta pixkanaka prestatzen. Hau dena Gran Canarian hasi zen. Bertan, nire aurreneko erronka izan zen. Iritsi gara Bruselasera, igandean La Mantua lasterketa zai daukat. Baina lehenago, eta hemen gaudela profitatuz, turismo pixkat egin behar dugu. La Gran Place, txokolatea, muskuiluak, zei gurekin. Txiloeko abentura berri honetan, munduko herrialde ezberdinak bisitatuko ditut. Eta bertatik, tokiak, kultura, gastronomia, kirola eta beste hainbat gauza zuei gerturatzen saiatuko naiz. Nire bidai liburuan, helmuga ezberdin eta anitzak apuntatu ditu. Hego Afrika, Uruguai, Nicaragua, baina aurrena, hobetxe ondotik abiatzea eta horretarako gure herritik nahiko gertu dagoen, baina erabat ez ezagun zaigun herrialde txiki bat aukeratu du. Belgika. Berau pixka bat ezagutu eta La Mantuaz lasterketa parte hartzeko asmoz etorri naiz bertara. Brusela izan da nire lehen geldigunea. Brusela aipatu eta zuetako askori Europarlamentua etorriko zaio gogora. Baina ni bezalako gozozalde bati, txokolatea datorkia. Bruselasetik pasiatzen gaudela, gure gidak ekarri gaitu beratzako munduko txokolatea egile hoberenagaren dendara. Hemen, Laurent Gerbeau gurekin dago, eta kurioso zaigu ikusi du espeltako piperrarekin egiten duen txokolatea bat. Euskal Herrian ezaguna, baina honek bere berezitasunak baditu. Hemen berak azalduko izkigu. Laurenek esan zidan, espeletako piperrarekin lehenago ere txokolateak egin izan direla. Eta berak egiten duen pipermin txokolatearen sekretua, 3 pipermin nahasketan datzala. Mexikoko paprika, espeletako piperra eta piper beltz zuria. Horrela ezin da. Hau, estrategia daukate, Naita hemengo korrikalariak esan diote, ekarri jozu horra, jateko txokolatea, eta ero korrika ikusiko dugu. Asa korre. Nada korritera. Pekatu da, guk honei drogeria deitzen dugu. Brusela hiriburu kosmopolita da. Bere kaleetan, herrialde eta kultura ezberdinetako jendea paseatzen eta dendetako eskaparateak begiratzen ikus dezakezu. Horretarako, eskaintza zabala bai dauka. Eta 8.500. Ama, zer, lakoan nahi duzu? La Gran Placen gaude, hau da Bruselaren erdigunea. Victor Hugo neren esanetan, hau izango da munduko plaza politxenetakoa. Gaur ikusten duzu hemen, jendez da inguratua denak alai eta, baina historian zehar ezagutu ditu plaza honek momentu gogorra baita ere. 1523 urtean hemen errezituzten aurreneko protestanteak. Gaude toki hontan, hau fadura bat zan, eta hau ginen justo itsasoaren mailatik metro bat berago. Eta inguratuta dago gremioen etxetaz, udaletxea, erregearen etxea,
Eta, bueno, hona etortzenan turista orok ezagutu beharreko plaza bat. Politia, ikusgarria eta benetan merezi duena. Kaletik paseatzen zoazela, hemen Bruselan segiduan konturatzen zera, dana bi hizkuntzatan dagoela, han bezala, ez? Hemen dago, Balduino erregearen estatua eta nederlanderaz da frantsesez idatzira. Han izango zen, hori, Txomin da Domingo. Maitatu izan zen, antza hemen. Txak, postura errege paseran. Historiaz eta monumentuz beteriko hiriburua, baina era berean, gaur egungo hiri modernoen inungo inbidirik ez duen hiria da Brusela. Hori bai, nire uste apalean, ezagutu ditudan beste hiriburuekin konparatuta, Brusela askoz ere lasaiagoa da. Bertakoek esaten duten moduan, hiri tamaina duen herri lasai bat da Belgikako hiriburua. Zigorritureta ala magnetuaz. Baina ez dut deskuidatu behar. Bidaia honetara etorri izanaren arrazoin handiena beste bada. Igandean, 75 kilometroko La Magnetuaz lasterketa daukat. Eta bertan gehiegi sufritu nahi ez badut, entrenatu beharra dago. Horretarako, ez dago urrutira joan beharrik. Brusela parkez josita dago. Toke politia, entrenatzeko, pasiatzeko, bintzak gaur goizien topere bidea. Guk entrenamendu bukatu du, eta orain Bruselas ezagutzen jarraitzera, eta bertako plater tradizional bat. Lapin, ala ez dakitzek garagardo erakin, eta uste dut, bueno, izan behar dela oso goxua, eta korrika egiten seguro laguntzen duena. Untzia janezkero. Tripas horriak alde batera utzi eta aurrena jarrai dezagun turismo pixka bat gehiago egiten. 1880 eta 1914 bitartean, Europako dozena bat hiriburutan Art Nouveau erako etxeak egiten hasi ziren garaiko arkitekto gazte eta berritzaileak. Arkitektura mota horretako 1000 eraikuntza baino gehiago aurki ditzazkegu Bruselan. Eta horietako bat, musika instrumentuen museoa dugu. Privilegioa da, hemen tierra, Tomas, hemen musikaren museoan, artista, hemengo aldizkari pilo batetan ikusi dugu. Eta guretzat pixkat, lan pixkat ingo dugu, bibolin bat nola lantzen duen erakutsiko dugu. Bibolin hauen musika lasaigarria lasterketa baino lehenago, nik uste dut ondo etorriko zaitara konzentratzeko eta lasai gotzeko. Eta ez geneukan prestauta egia esan, hemen Maneken pizbidean aurkitu dugu hemen museo baten sarrera dago, erropak eta holan, zamaltzain baten panpin bat ero hemen, eta torri gara eta danak gelditu gara eta izu, eta gure gidak esan digu, Frantzia aldekoan hegoaldeko ez da izela, ez, hau gurea da, gurea dira hauek. Bai txikito, Maneken piz arropen museoa da, eta bertan, 700 traje baino gehiago aurki ditzazkegu.
Bruselas komikiaren hiriburua dela jakinda, horrelako 55 fatxada aurkitu ditzakegu herrian zehar, beraz hemen badaukazu zer ikusi eta aspertzeko gutxi. Maneken Pisa ikustera etorri, eta hemen aurkitu dugu Maneken Pisan kofradia, guk gaztarena eta intxaurrarena eta dena daukagu, hauek Maneken Pisarena, eta gaur festa daukate, Serbiako erropa jarri diote, eta konbidatuko dituzte bertako edari tipiko bat eratera, eta honek, hau eranda gero, ez da ikorringo dudan ero zer, baina, topa, gora Serbia. Zer da hau? Betxu, Jean-Pierre, Maneken Piseko kofradikoa eta gizon elegantea. Nik olako bigotea utzi behar dut olako petaurrekoekin, eta ikusiko zuen, txorienen da, tope honekin da, lasterketan, irabazi ez dakit ingo nuken, baina eleganteena, seguru ni izango nintzela. Généreux dès le matin, devant de nombreux témoins, il déverse tout son bien. Maneken Pisa. Petit gars de Bruxelles, Maneken Pisa, mignon porte-bonheur. Futbol taldeek bere ere zerkia dutela? Maneken Pisek ere badu. Maneken Pisa arrose tous les cœurs et quand il fait pss, pss, et refait pss, pss, en douceur, il pousse gaiement. Maneken Pisa, une immense innocence, saura plein jet de son petit sifflet. Iritsi gara, apuntatu, Les Brigitten. Hemen daukagu jatetxe tradizional bat bertakoa eta gomendatu gaituzte etortzea bertara probatzeko hemengo plater bat, zenepot. Egia esan berezia da, bertako produktuekin egindakoa eta ea zer moduzkoa dan. Egia esan berezia dela, ja abisatu digute, baina probatuko du. Badirudi, azkenean untxirik ez dugula jango, baina jatetxearen itxuragatik ziur ederki beteko dugula tripa hemen. Hemengo hau daukazue zenepot, da hemengo sukaldariak asmatu duen plater berezi bat, bertako produktuekin egindakoa dena, eta non nazte dituen, hemen odolkia daukagu, gero patata, gero hau txukurrutantzeko zerbait, itxaskiekin, saltxitxa busketakin, eta gero sukaldean montatuko dugu berak plater hau, baina horrena probatu ingo dugu, aber zen moduz dagoen, itxura bintzat ikusgarria eta usai berezia dauka benetan, Berdina, osua, raroa, kontraste pila bat, azidoa, odolkiak osotasun ematen dio, eta oso goxua benetan. Voilà, bonjour, je vais dresser le zenepot, qui est le... Gaur gurekin txorienen, Dirk Mini chefa dugu bere gutizirik bereziena prestatzen. Que j'ai chauffé, Odolki pixkat, ondo istutu, arraian asa jarriko dugu gainetik, avec les bulots, voilà. Hau ere, ondo istutu, et on retire. Eta orain, voila! Voilà, s'il vous plaît. Tripa ondo bete ondoren, nire ibilbidearekin jarraituko dut Bruselan barna. Hurrengo geltokia, komikaren museoa.
Egiten dituen lasterketetan askotan, gaizki gaudenean, da nekearekin, da gertatu izan da jendeak aluzinazioak izan. Eta agian igandeko lasterketan txiki hauek basoan aurkitzea ditu. Hau da, nire tamainako etxia, aproposa, politxa eta ikusgarria. Imaginatzen duzue, hau, labetik ateratzea sagar bat agoan daukala. Earra. Beti pentsatu izan du sukaldarien txapelak oso aspergarria direla. Honekin hobe, ez? Hemen nago pixkat indarrak hartzen. Indar berritzen, saiatzen, ze gora eta bera ibiltzeak azkenean nekatu egiten du. Eta gaur gaua ezagutu nahiko du. Hemen pixkat Bruselasko gaua ezagutuko du, giroa eta esan digute oso naiz eta astean zehar izan, oso giro polita goten dela. Eta afari berezi batera gonbidatu gaituzte, Afrika aldera joango gara. Eta hori da, Bruselasen aniztasunen adierazgarrietako bat, ez? Danetik dago, jatetxea danetik daude. Eta horako sorpresa bat daukat nik gaur zuentzat. Eta, bueno, niretzat espero. Brusela ez da gelditzen. Egunez jendez gainezka zeuden kaleek gauez itxura bera edota hobea daukate. Monumentu argiztatuak, jatetxea gainezka, jendea pasiatzen, honek ez du etenik. La Gran Plaz egunez ikusgarria da, baina gaua iritsi eta bere argiz betetako soinekoa jartzen duenean maitemindu egiten zaitu. Argazki kamera eta telefono mugikorrak argazkiak atera eta atera, lagun multzoak elkarrekin solasean, bikoteak pasiatzen. Zer egiten dut nik hemen bakarrik? Bruselan kultura pilo bat aurkitu ditzazkegu, eta beraiekin beraien gastronomiak. Gu gaur jatetxe ezberdin batera joango gara, Etiopiako jatetxe batera, eta beraien menu goxua probatuko du. Ea zer moduz doa. Nire lagun batek teoria bat dauka jatetxeen inguruan. Jendez gainezka baldin badago, edo merke jaten da, edo oso ondo ematen dute. Nire kasuan zorionez, bigarrena da. Hala, eta hori emate dizute. Hau krepa antzeko hau, pusketa bat olan. Baina hartu behar da hemendik, hartuko du haragi pikantea hau, hartuko du beste hau ez dakiz zer dana, gazta pixkat. Baina ondo bildu, lan hartu, eta maite giro. Komunean egon da gero. Torre lartana, ireki haua. Zer iruditu zaizue gure aurreneko eguna Bruselan? Polita ez? Bihar gehiago eta hobeto.
nire bigarren eguna Belgikako hiriburuan. Eguna fresko esnatu da, baina eguzkia zeru garbi batetik begira dudalarik, nire gidan gorriz azpimarratuta nuen toki bat bisitatzera gerturatu naiz. Beste eguna Bruselasen. Gaur ez dut entrenatuko. Gaur hemen Atomium inguruan pasiatzen nahikoa daukat. Nire gaurko entrenamendua horra gore igotea izango da. Atomium, 1958 urtean, Bruselan egin zen erakusketa unibertsalaren ikur nagusia da. Lorategi zinguratua, burdinaren atomoaren errepresentazio bat da. Hori bai, 175 milioi aldiz handiagotua. Bertatik, bistak ikusgarria dira. Merezi du gerturatzea. Altzairuzko beratzi esferez osatua dago, eta bere barnean sartzen zarenean, Stanley Kubrick zuzendariaren 2001 Espazioko Odisea pelikula barruan zaudela ematen du. Hau haizearekin, haizea da baina mugitu egiten dira lanparagoan. Faltzen egon da, ostana gehiegi erandu. Magnetua za, baino, leheno, azken entrenamendua. Egurra! Hauetan, 1980an olako olkitan juten ziren hegazkinetan. Pentsatu, hau 1980an. Beste hau, 1985an hemen joaten ziren, eta ematen du, jardinean eta bai, baina hegazkin batean hor xeita jutea, dela. Hau da, hau, diskoteka bat, iskilera batian, ikusteko gara. DJ! Erregearen jauregiaren ondoan daukagu Bruselasko parkea. Eta hemen entortzen dira, nik uste dut, inguru guztietako korrikalari guztiak. Hizkuntza pila batean entzun ditugu korrikai, inglesez, frantsesez, alemanez, erderaz. Eta nik uste dut hemen norbait aurkituko duela, ziurrenik igandean korringo duena Magnetuaz lasterketa. Atomiumen gora eta bere ibili ondoren, eta horrenbeste kirolari ikusita, gozea egin zait. Eta nire gida eta lagun Pierren gomendioa jarraituz, Aldezarreko jatetxe berezi batera abiatu naiz. Nor zi merdu nor jatetxea, nolabait deitzearren, arrandegi bat da izatez, baina bertan saltzen dituzten arrai eta itsaskiak jateko aukera daukazu. Ez diozu ez agardotegi itxura hartzen? Itsaski eta arrai gozo sabela berdindu ondoren, herri honetako beste bi ikur bisitatzera noa. Janeken pixa egiten duen eskatsa, eta Zineke pix
bere txakurra eta hau ere pixe egiten. Non daude herri honetako udaltzainak? Azeu, saia! Atzo, maneken piz ezagutu genuen. Lehen, zaneken piz. Eta hau da, zineken piz. Txakurra pixaiken, danak pixaiken hemen. Honik, txakurtxo honi, suerte eskatu behar diot gaur hotza egiten du. Eta bufandatxoa jarriko diot. Komeni da. Eta ea, lasterketa egunean, suerte pixat ematen dian. Holan goxo, txakurrai, tak. Hala, txakurtxo. Igandian, eurra eman behar duta. Ondo segi. Raketa. Raketa. Txilo, Bruselas. Sopa? Bazkaldu berri gaude eta... Ikatu inen du, Art Nouvoko beste ikusgarri bat. Oraingoan, lorategi zoragarri honetan sartu eta Minotauroaren laberintoan galdu naiz. Bruselasetik paseatzen, txokolatea non nahi, garagardoan non nahi, baina erdi-erdian korika. Kafea, usaia kanpotik usaindu du, etorri gara paseatzen da esan du. Zer da hori? Ba hemen aurrean, erratzen ari zen kafea orduan momentuan, eta bueno, kafe onaren salea baldin bazarete, Bruselas herrian korika. Jesusen bihotza basilika. Hau da, Bruselako edozein tokitan zaudetela, urrutira begiratzen duzunean beti ikusiko duzuen eraikina. Art Deco estiloko eraikina, 1905ean hasi ziren eraikuntza lanekin, eta ez zuten bukatu 1971 urtera arte. Eguraldia freskatu egin du, baina hemen jarraitzen dugu Bruselasti barna, toki politiak eta zoragarriak ezautzen, eta jenti hemen mailetan. Hau, bebe korrikalariak izango dira, auskalo. Parkin 58, 5-8. Hemen daukazue Bruselasko ikuspegi zoragarri bat. Hemendik 360 gradutako ikuspegia daukazue eta Bruselas guztia ikusten da. Oso famatu da, jente hona etortzena argazkiak ateratzea, eta bueno, gaur gutzik ikusten duzu eta ia esan badauka bere xarma horrela gutzik, Iritsi da Brusela agurtzeko momentua. Gure hurrengo helmuga zain dugu.
Bruselas aldean 2 egun gola eta bere egin ondoren, badator magnetoaz, gero eta gertu daukagu. Lieja aldera goaz orain trenean, eta bueno, horrena turismo pixka bat imarko du. Hala ere, horren beste ibili, lasterketa baino lehen ez dakit nio nadan, baina gustora daude, orduan, posik. Lieja, Karlomagno enperadorearen jaioterria. Balonia eskualdeko hiriburua dugu eta Belgikako 5. hiririk handiena. Iritsi gara Liejara, eta hemen gure atzean Kalatrabak egindako tren geltokia. Ikusgarria, eta ikusgarria ez izateko moduan. 10 urte behar izan zituen hau egiteko, baina politia geratu da, txukun-txukuna dena, eta orain turismo pixkatik modu hemendik. Trenetik jetxi eta segituan hemen aurkitzen dugu parke zoragarri honetan Laboberi eraikina, non antolatzen dituzte urte guztien zehar erakusketa ezberdinak. Ara, Picasso bat! Hau ederki geratuko litzateke gure etxeko egongelan. Bi kanal handik zeharkatua, dena eskura gelditzen da Liejan, eta bere kaleek paseatzera gonbidatzen dute turistak. Herriaren erdian, Saint Lambert plaza dago, eta bertan aurkituko dugu Liejako jauregia. Bere galtzada harriz eginiko kaleak biziz beteak daude, eta jendean nona ikus daiteke kaleetan barren. Eta Liejan ere, ezin falta Belgikako beste ikur bat, gofrea. Hori bai, hauek Bruselan egiten direna baino lodiago eta mamitsuago. Janari dendak nonahi ikus daitezke Liejako kaleetan. Eta horiek bizitatzea nire beste pasioetako bat da. Jatetxe hontara etortzeko esan digute, bertako espezialitatea ero bertako gutizia probatzeko. Oilaskoa Lieja erara. Ia, zemuz dago. Ara, ez da poulet, oilaskoa. Bouletz, haragibolak dira. Ikusgarriak alare.
Jatetxe ondoan, San Bartolome eliza dago, eta bertan Liejako altxorretako bat. Hamabigarren mendeko Reniak de Huy batailarria. Hemen nire aurrean, Liejan bisitatu behar duzuen toki bat. Ez dakit, hemendik ikusita ikusgarria da. Bildurra ematen du. Buelta eman, dauzkagu gure aurrean, ia 400 iskilera. Eta bueno, bihar lasterketa izan da, ez dakit ni merezi duen horrak hori gotea, baina poliki, saiatuko naiz. Eskailera hauek, 1881 urtean jarri zituzten. Gueren mendizkan zegoen gotorlekutik soldaduak herrira jeisteko eta igotzeko. Hemen tipikoa, asko falta da, eta... Eta azkenean heldu gara La Magnetua lasterketa izango den herrira. Magnera. Izena eman, dortsala jaso, pasta faria korrikalarien artean, hau martxan dago. Bueno, hau listo dago. Ordu batzu besterik ez dira falta, bihar goizean korrika izango gara. Eta gurekin hemen dauzkagu lasterketako buruak ero antolatzaile nagusiak. Eta beraieko pixkat azalduko digute lasterketa honen nondik norakoak, noiz hasi ziren abentura ero hontan, eta ea zer aurkituko dugun hemen bihar zelai hauetan korrika. Decidimos como hacer una carrera muy democrática. Entonces, solo cuesta como 13 euros. Lasterketa horren historia 2004 urtean hasi zen herriko senarren emazte baten eskutik. Eta aurten, nire lagun William eta bere taldeak erreleboa hartu die. Lasterketa ezberdina da, demokratikoa, beraiek esaten duten bezala. Pero lo que queremos mostrar es que izen emateak 3 euro besterik ez du balio. Afaria barne, eta ez dago inongo saririk korrikalarientzat. es muy sencillo. Es mucho trabajo, pero es muy sencillo. Nik gomendio batzuk eskatu dizkio Williami, eta abisatu dit. Suabe hasi, ze hasiera oso gogorra da eta bukaera ere. Es difícil y el final también. Vale, apunte. Bueno, pues... Eskerrak ematen dizkio Williami, eta etxean bezala hartu nautenez, opari txiki bat ekarri diet nik beraiei ere. Es un honor de acogerte aquí. Bueno, nosotros tenemos un regalo. Esto es un vino, de ahí típico, se llama... Orain hemen azaldu behar zer dan txakolina, ze beraien dago, hoixe, ardo txuri bat, fresko hartzeko, eta batez ere, hauek oso ohitua daude eratera, baina kontuz izateko, ze buruko min erra usten duenek. Pero cuidado con esto, que la cabeza pega, mucho. Iritsi da eguna handia. Eguna hotz esnatu zaigu. Kotxeko termometroak 2 grado zer azpitik markatzen ditu. Baina ez dago beldurrik, laster berotuko gara denak. Azken izen emateak, material guztiak gainean dugula begiratu, beste korrikalariekin hitz egin. Maila handiko lasterketa, korrikaleri famatuak ere badatoz. Ari da pixkanaka, ordua iristen, jendea gero eta gehiago, denak hemen arpegi urduriak, eta, aspaldiko lagunak ere elkartzen direla, eta giro polita, eta goguak hasteko behinaz. Los
ser españoles que tenemos aquí. Denok prest gaude. Azken azalpenak antolakuntzaren aldetik. Eta... Y puntos naranjos al suelo. Au ballon! Pardon. 3, 2, 1, go! Seiehun bat korrikalari abiatu gara. Luzekoek 75 kilometro egingo ditugu. Ertainekoek 55. Eta azkenik, motzekoek 20 kilometro. Lasterketa bizi abiatu da. Egia esan, ibilbideak horretarako aukera ematen du. Zelai zabalak, baso biluziak, bidezidorrak, txandakatuz doaz errepide zatiekin. Eta ia ez dago atsedenerako tarterik. Hasieratik, korrikalari bat aurretik joan zaigu, eta atzetik 3-4 laguneko taldetxo bat berarekiko tartea gehiegi ez galtzen saiatzen ari gara. Es trampa con coche. ¿Estás bien? Bien, bien, guardando. Ay, ay. Oso polita. Bueno, 2 kilómetros de Ligues. Vamos. Así está bien, está índice. Casi. ¡Opa, Cataluña! Opa! 25. kilometroan, lasterketako lehen anoa gune handia dugu. Eta baita, 75 kilometroko eta 45 kilometroko lasterketak banatzen diren tokia ere. Bertan esan didate, nire lasterketako aurrena naizela. Nirekin borrokan zetozen beste biak 45 kilometrokoak zirela. Azze berotu hartu dudan, ezertarako ere ez. Dis-lui, attends-nous, bordel! ¿Qué va, Igor, primero? Sí. Go de cabeza. Y no está bien, dice. 45 à gauche, 35 Qué cabrón. à No está bien. 45 Si tuviese las piernas. Sí. Bueno, hasta la próxima. Adiós. Pixkanaka, kilometroak banaka erortzen doaz, eta aurrean jarraitzen dut bakarrik.
Hasierako estutuaren ondoren, erritmoa pixka bat jaistea erabaki du. Urteko lehen lasterketa da, eta ez dut lehertu nahi. Kilometro 36. Oraindik asko faltala, eta indarrak neurtu beharra dago. Vas a tener una bajada, subida y después llano. Muchos kilómetros. Bajada, subida, y después llano. Mucho correr. Sí, sí. Beaucoup de correr. Y eso es fatiga. Ah, c'est presque fini. No hay desnivel. No hay desnivel aquí. Nekean abereitzen hasi naiz, baina ezin dute erritmoa jaitsi. Bigarrena gertu daukadala esan didate. Helmugarako 12 kilometro falta direla bigarrenak harrapatu nau. Ez diot garaipena oparituko, ez horixe. Helmugarako 8 kilometro faltan, 45 kilometroko korrikalarekin batu gara berriro ere. Puntu honetan aldapa gogor bat dago, eta pixkanaka bigarrena atzean gelditzen hasi da. Azken 2 kilometroak, herria ikus dezaket. Eutzi, hau egina dago eta. Lortu dut! 2 urten eramatzan lasterketa bat irabazi gabe. Eta berriro ere hor aurrean ikustea baino gauza ederragorik ez dago. Posa, morrua, sentsazio kontraesankorrak etortzen dira gogora horrelako momentuetan. Baina batez ere, gozamena. Du Bélgica. Lasterketa bukatu eta garagardoa. Hau da, hau. Entonces, Igor, la carrera, ¿qué crees? Dame tu opinión, por favor. Gorra, oso gorra. Muy rápida, no estamos acostumbrados a carreras tan rápidas y la verdad, deseando de pillar una... Betiko, lasterketa bukatzen duzunean, zer moduz bukatu duzu, zer modu lasterketa, bazte esango dizut. Azkarra, politxa, denak izurra. Erdi ez du gusten. Perfecto, entonces, esperemos verte para la próxima edición. Sí, o... Baina mesedes. Sí, o participar en una carrera... Ez jarri ingo gorra. Eso, ahora tienes que venir tú, William. Sí. ¿Vale? ¿Me invitas entonces? Invitado, en mi casa duermes. A ver, hemen, Segamaizkorrikoei, William entzako tokia datorren urtean. Participar entonces. Catalán! Què vols? La cloche. Très joli. Horren beste sufrimenduaren ondoren, nik uste merezi izan dola. Hau bai dala, ospatzeko modu, eharra. Este harrako ez da ardu da bezala. Esto es lo mejor del día, ¿no? ¿Qué tal ha ido si no la carrera? Ase giroa hain zen lasterketa ondoren. Korrikalari guztiak elkarrekin afaltzen,
eta batez ere garagardo ona edaten. Eta hau zen bertako afari tipikoa. Azenario krema berezi bat, patata eta azenarioekin eta haragiakin, eta gero saltxitxa ziapearekin. Ze gutizia. Hau txorien enpresatu behar duenik. Pero eso es lo mejor en Venezuela. Después de una carrera, pasamos el tiempo bebiendo cerveza, hablando de... Filosofia ona, Belgika rauena, lasterketa bukatu, eta gero, ordu gehiago pasatzen dituzte garagardoak eraten, eta kontu kontari. Eta gero, kirolaria direla esango dute. Mais c'est 2000 mètres de dénivelé, c'est comme ici, mais 40 km. Mais pas de grande ligne droite. C'est toujours... Proiektu hauena oso polita da. Azkenean antolatzen dute lasterketa bat, eta beregeen berezitasuna da, zuk izena ematen duzunean, euro bat ordaintzen duzula, eta gero lasterketa bukatuta gero, gustora geratu bazareno, ematen duzu, zu nahi duzun diru. Eta horrela funtzionatzen dute. Badago, batzuk gutxiago, gehiago emango dutena, baina orain arte, aurrera darraite, eta gaina, antzakriston arrakasta daukala inguru hauetan. Beraien garagardo ere badute. Azken orduak Balonian. Egia esan, erokeria bat ematen du, baina lasterketa batetik rekuperatzeko berena da, hurrengo egunean, goizian goiz, atea eta suabe, ordu erditxo bat, oso korrik egitea. Eta egia esan hemen, bai ondoan da, toki ikusgarria. Goizeko korrikaldi suabea ondoren, dutxatxo bat, eta 15 minututa Lieja hor daukau Erbeko lurraldera etorri gara, eta esan digute hemengo gutizia probatu behar dugula. Bertako gazta, behi gazta da, eta gozaltzeko neko indartsua dela esan digute, baina izu, aukera ezberdin bat eta seguru goxua da. Como un proceso de facilitación de la leche. Gazta honek badu berezitasun bat. Inguruko ur guztiak burniurak dira. Beraz, behi jaten duten belarra burniurez guztia dago. Beraz, gazta honen azalaren kolorea gorrixka da. Usai fuertekoa, saporez goxua, baina hori bai, indartsua. Merci. Mira, hau erabiliko du txorienen, eta honekin kozinatuko du, bertako gaztarekin, eta okurrituko zaiz zerbait. Pero bestela utza jango du, goxo dota. Gaztandegitik gertu, Henri Chapelle hilerria dugu. Bertan, Amerikako Estatu Batuetako armadako 6.987 hilobi daude. Bigarren Mundu Gerran bertan eroritako soldaduen omenez.
Gure pausoek inguruko beste toki historiko batetara eraman gaituzte. Baldieko abadetxea. Hamahirugarren mendean eraiki zen lehen eliza, eta 16. mendean berrera eraiki zuten. Historia luzeko tokia egun utzik dago. 2001 urtean azken 3 fraileak joan ziren bertatik. Egun turistentzako irekitzen dute bakarrik. Bigarren Mundu Gerran, abadeek judutarrak izkutatzen zituzten goiko zapaietan. Horren ondorioz, naziek preso hartu eta fusilatu egin zituzten 2 abade. Hasieratik mantentzen den bakarra Garagardo lantegia da. Non baldie garagardoa egiten dute bertako urak erabiliz. Abadiako historia eta tokia ezagutu ondoren, bertako garagardoa probatzea bakarrik falta zaigu. Eta hortara goaz bai. Garagardo zoragarri hau probatzera. Azkenean, Abadiako garagardo zoragarria probatu behar dugu. Baldieko garagardoa gure lagunekin, eta gero beraientzako sorpresa txikitxo bat daukat, ea zer iruditzen zaien. Aquí, esta es la rubia, no? Bukatu dira gure Belgikako egunak. Eta gurean egin ohi dugun legez, bertan ere baskari eder batekin agurtu gara. Mahai gainean, Belgikako garagardo zoragarria. Baina euskaldunak ere garagardoa egiten artistak garenez, nire lagun batzuk prestatzen duten artisau garagardoa oparitu die. Ea zer iruditzen zaio. En el País Vasco también tenemos cervezas muy buenas. Esto es un amigo mío que hace cerveza. Y esto es para que vosotros en casa... William beiratzen du lan esaten. Os traigo además 3 diferentes. Ba. Baina, bueno, pronto, marko ditu. Si queréis, repartís. Y luego, yo... Natzeko? Hau, denak etxean, mango ditu nik. Y me dices, ¿qué tal es la cerveza vasca? Esango du, euskaldunak ere garagardo behiten. Hauek zagardo besterik etzaukaten ala. Hoxe, falta du inkompetentzia. Unos chavales Txura ez dauka txarra, Y han empezado desde cero. Y hacen todo artesanal. Eta isiltzen txikia bala, zer? Garagardo, erateko gua dukat. Hasiera bat duen guztiak, bukaera bat izan behar duenez, gure abentura honi ere iritsi zaio bere bukaera. Oraingoz, maleta desegin, entrenatzen jarraitu, eta hurrengo abenturan pentsatzea besterik ez zaigu falta. Ondo izan, eskerrik asko egoteatik.